Kaixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko itzalira. Gaurkoan, diapositiban ikusten dezakezun bezala, Sharentin inguruan hitz egingo dugu. Beti bezala, zalantzarik edo baldin baukazue, komentarioan tal daukazue zuen galdera horiek idazteko, eta hemen behiratzen jago naiz, zalantza horiek argitzen saiatzeko. Sigo gara gaurkoarekin. Azteko, zer da Sharentin? Sharentin azkener ingleseko hitz bat da, share eta parentin hitzak nolabait batuta, Sharentin hitza sortzen da. Share partekatzearen esanahia dauka, eta parentin ziketa hezkuntzaren esanahia dauka, Beraz, Sharentin azkenean da bi hitz horiek batuta, esan nahi duena, Adingabeko seme-alaben informazioa, argazkiak edo bideoak sare sozialetan edo interneten partekatzeko praktikari dagokio, azkenean gaur egun modan dago guraso bezala, seme-alaben argazki, bideoak eta gurasoen sare sozialetan nolabait publikatzea edo jartzea, Eta horri deitzen diogu Sharentin. Sharentin edo deitu nahi dezun bezala, Nola funtzionatzen du Sharentiak? Hasteko, gurasoek edo tutoreak, tutore legalak, edukiek partekatzen dituzte helburu batzuekin, Eta ze helburu dira, kasu honetan 3 helburu jartzen ditugu hemen, Seme-alabeekin arregotea, beraietaz arregotea, seme-alaben lorpenak, une divertigarriak edo alderdi maitagarriak erakustea. Bigarren helburu bat izan daiteke, beste gurasoekin konektatzea, komunitate bat sortu eta beste gurasoekin esperientziak partekatu, guraso bezala, azkenean, komunitate horretan, bakoitzak bere semaren gauzak partekatzen ditu, eta, bere zalantzak eta ere, denon artean komunitate bezala ere plantatu daitezke, eta zalantzak plantatzen dien bezala, erantzunak ere hor nolabait argitu daitezke modu batean edo bestean, Eta 3. helburu bezala, seme-alaben bizitza dokumentatzea, oroitzapenen album digital bat sortze, urte batzuk barru, seme-alaba horiek, beraien historiaren dokumentu bat izan dezaten, adibidez, Nola hasi dira, zer egiten zuten, azkenean segun eta ze dokumentu nolabait partekatzen diren edo gordetzen diren, argazkiak, bideoak, egunkaritan ateratako notizitan horrelako gauzak, gorde daitezke. Asmo positiboa izan ohi den arren, Sharentinak zenbait arrisku ditu, azkenean gure bizitzan dana dauka alde positibo bat eta alde negatibo bat, dana. Eta Sharentinak ere ez da excepzioa zentzu horretan. Orduan alde batetik zer desabantai dauzka, pribatutasuna, Behin argazki bat edo bideo bat interneten, edo zer gauza, partekatzen dugunean, zaila da kontrolatzea eta kopia guztiak ezabatzea, Guk gure telefonarekin edo kamera batekin argazki bat ateratzen dugunean, kontrola gurea da, dokumentu hori, argazki edo bideo hori, beste norbaitekin partekatu arte. Momentu horretan, gure kontrola ehunekoa zen, hortik aurrera gure kontrola 0 da. Gure kontrola edukiko dugu guk daukagun materialarekin, baina beste pertsona batekin partekatzen dugunean, beste pertsona horrek material horrekin zer egiten duen, guk ez daukagu inungo kontrolik informazio horren gain. Eta hori horrela da.
Beraz, horrelako gauzak ere kontuan izan behar dira. Eta hau ez da bakarrik seme-alaben materialari aplikatu behar. Vale? Hau helduen gauzei ere berdin aplikatzen zaie. Vale? Horrek pribatutasun eta segurtasuna arriskuen aurrean jar ditzake aurrak. Vale? Azkenean, aurren adinaren arabera, vale? Baina aurrak oso gazteak direnean, arriskuak ez dituzte edozein tokitan ikusten, vale? Eta hortarako, gurasoak nolabait, beraien lana da aurrei esatea, seme-alabei esatea, non dauden arriskuiek, nolakoak diran arriskuiek, arriskui nola aurre egin, eta bale? Beraz, xarrentinaren desabanteietako bat, pribatutasuna, hori izango litzateke, bale? Informazioa partekatzen dugunean, horren kontrola galtzen dugu, bale? Eta pribatutasun eta informazioaren segurtasun hori, zentzu batean galdu egiten dugu, bale? Nortasun digitala. Bueno, garai batean gazteak ginenean, ez zeuden sare sozialak, ez genukan nortasun digital bat, hau da, digitalki ez zegoen pertsona bat gure izenarekin hor interneten beste norbaiteko informazio ikusi izateko, bale? Eta gero ja adin batekin nolabait bakoitzak erabaki izan du sare sozialetan altan ematea eta hortik aurrera bere bizitza nolabait partekatzen hastea, bale? Baina momentu hortara arte atzen ez ere egiten eta partekatzen hasten zenean, pertsonari ja dagoeneko heldua zen eta ja urte batzuk bazeuzkan. Baina gaur egun gazteak 10 urterekin, 12 urterekin, kasu batzutan oraindik gutxigokin gurasoak beraien izenean sare sozial batean perfilak sortzen dituztelako, bale? Badaukate sare sozialean nolabait kontu bat, bale? Nortasun digital bat, eta horrek ondorioak eduki ditzake, bale? Epe luzera, epe laburrean ere bai, baina epe luzean ere bai, bale? Epe laburrean bizitza pertsonalean batez ere, bale? Baina alde profesionalean adibidez, enpresak gaur egun kurrikula begiratu egiten dute, baina pertsonen sare sozialak ere begiratzen dituzte. Zergatik, zer jendeak bere bizitza orokorrean, bale, sare sozialetan partekatzen dute, eta bertan ikus dezakete pertsona horiek zer egiten duten, edo nolako bizitza izan duten, bale, nolabait pertsona hori nolako den aztertzen dute beraien sare sozialen bitartez, bale? Beraz, alde batetik, alde pertsonalean afektatzen du, zeren, bullying eta horrelako gauzak egon daitezke batez ere gazteak direnean, seme-alabak, bale? Baina bestaletik alde profesionalean epe luzera begira, horre arriskuak dauden nortasuna digital horrekin, bale? Bueno, oraingo ez zerriatzi, beraz aurrera jarraituko orduan. Bueno, beste arazotako bat izan daiteke, ziberjazarpena edo esposizioa, bale? Azkenean dana, aipatuko dudan dana, elkar lotuta dago, bale? Partekatutako iruzki negatiboak egin dakizkieke edo ziberjazarpena ere bai. Harrapari sexualaren sare sozialak erabil ditzakete, biktima posibleak identifikatzeko. Bueno, azkenean gauzak interneten partekatzen direnean, guk ez dakigu nork bukatuko duen material hori ikusten, bale? Eta material horrekin zer egiten den ez dakigu. Eta material hori erabili daiteke, batez ere gaur egun, inteligentzia artifizialeko sistema hauekin, bideoak edo argazkiak sortzeko, norbaiten irudiarekin, vale? Eta berdin dio irudi hori benetazkoa edo gezurretazkoa den. Irudi hori sortzen da, eta irudi hori gero nolabait beste pertsona batzuekin partekatzen hasten da, eta jendeak ez daki hori benetazkoa den edo ez, vale? Beraz, arrisku horiek hor daude, vale? Eta bestaletik, esposizioaren inguruan, nolabait jendeak
Vale? Hau da, gauza honak planteatzen ez dituzten pertsonak, vale? Legalki onartzen ez diren gauzak, vale? Nolabait, bertan biktimak topatu ezakete, zergatik, zen bere dokumentu ikusita, nolabait, jakin dezakete pertsona hori nolako den, eta ze interes daukaten pertsona horiek, eta modu horretan, pertsona horietara hurbiltzeko nolabait, erraztasun gehiago lortzen dute, eta horrekin gero, iruzurrak eta denetik sortu daiteke, bale? Eta arrisku hori ere hor dago. Eta helduei gertatzen zaie, gaztei oraindik gehiago, bale? Hau da, 10 urteko batek iruzur horiek ez da gai ikusteko, bale? Heldu bat izan beharko litzateke gai gauza horiek ikusteko, bale? Zentzuzko gauzak dira orokorrean, hau da, ez da bakarrik teknologiako gauza bat, eta sentio komun deitzen dioguna, bale? Zentzuzko gauzak dira. Bueno, bestaletik, legalki adingabeko batek ezin du baimenik eman ezertarako, bale? Adingabekoa delako. Eta hortarako beraien gurasoak edo tutore legalak, bale? Hor daude baimenak emateko. Adingabekoak ez dakite kasu askotan identifikatzen noiz dagoen arriskuren bat edo ez. Beraz, baimenak eta eman behar direnean, legalki gaur egun sistema askotan galdetzen digute zein den gure adina eta baina kasu askotan oso errats da nolabait segurtasun sistema hori saltatzea, bale? Eta segurtasun hori kakotx tartean jarriko nuke, ze azkenean, kasu askotan sistema ez du benetan konprobatzen pertsona horren adina, bale? Ze azkenean da jartzea heldua zara, bai edo ez. Heldua baldin bazara, hemen klikatu. Klikatzen duzu, botoi batean, eta listo. Eta segurtasun sistemari nolabait salto egiten duzu modu horretan, bale? Edonork nolabait esan dezake heldu badala eta ez da zer gertatzen, bale? Orduan, hemen dagoen irakurriko eta horrek ez dute baimenik emateko gaitasunik haien irudiak lainean partekatzeko. Olen partekatutako informazioa zigor delitugileek erabil dezakete iruzurrak edo identitate faltsuak egiteko, bale? Beraz, baimenak eta eskatzen digutenean, berriz ere lehen aipatu den puntu batera bueltatu beharko ginateke, eta da, heziketa, eta heziketa. Guraso bezala, seme-alabei, ze arrisku dauden esan bartzaile, arrisku horiek nun dauden, nola saiestu arrisku horiek, ahal den modua, beti ezin dira arrisku horiek saiestu, eta bale? Bestaletik, ze arrisku izan dezake xerentinak eragin psikologikoa, bale? Hau ez da gai berria, garai batean revistatekin eta gertatzen zena, bale? Batez gaztetan, ikusten modelo bat, zein dan gizartean zeintzuk diran modeloak, bai gizon eta emakumeen aldetik, bale? Berdio zentzutan, eta modeloiek nolabait gaztengan influentzia daukate eta modelo hoien antza izatea nolabait bilatzen dute. Eta hori alde batera uzten baldin badugu, bullying azkenean gauza berdina, bale? Berdin jo nork partekatzen duen materiala. Edo nork egin dezake, gero horrekin nolabait presio bat, eta hau ere, enpresa arlotan ere ikus daiteke, WhatsApp talde bat dago, eta WhatsApp talde horren bitartez, presioa jartzen da langile batzuen gain, langile hauek edo pertsona hauek beste ikuspegi bat daukatelako gauz batzuen aurrean, edo modu ezberdin batean jazten dutelako, edo horrazkera konkretu bat daukatelako, edo mila gauzegatik, bale? Eta azkenen garai batean sare sozialak ez zeudenean, eskolatik edo lanpostutik zu etxera zijoazen eta hor nolabait
salbu zeuden, ez daukazulako presiorik, baina gaur egun sare sozialekin presio hori egunean 24 ordu, astean 7 egunetan daukagu. Ez dago nolabait lasaitasunik, ze azkenean sare sozialetan edozen momentutan gaude, vale? Edozen momentutan begiratu dezakegu, bai guk eta bai besteok, eta berdinok guk begiratzen ez dugu, gure materiala bertan parrekatuta baldin badago, alde batetik edo bestetik iritsiko zaigu nolabait informazio hori, vale? Beraz, eragin psikologiko handia daukate, eta hemen ere, aipatu beharra dago, adibidez Facebook, badakigu, Facebook bere garaien, nolabait, estudio batzuak egin zituen, honen inguruan, jakiteko zein eragin psikologiko daukan sare sozial bat, beraien sare soziala pertsonengan, eta batez ere gazteengan, eta, nolabait hori erabiltzen jarraitu izan dute, nolabait jendean gantxatzeko, adikzioa sortzeko, eta abar, azkenean gaur egun edozein sare sozial edo edozein komunikabide marketingeko teknikak erabiltzen dituzten nolabait jendea nahi duten moduan zuzentzeko, nahi dutena egiteko, eta bazkenean guzti hori ere bai eragin psikologiko bat dauka zuzena, oso zuzena pertsonengan, eta berdin dio heldua edo aurra den, baina aurren kasuan oraindik gehiago, lehen aipatzen genuen bezala, arrisku hauek nolabait identifikatzeko gai ez direlako oraindik, ez dakite diskriminatzen zer den ondo dagoena, zer den gaizki dagoena, eta abar. Eta hori, hau, bai gaztentzat, bai helduntzat, hor dago. Lehen ere, aipatu den moduan, kontrola galtzea. Partekatutako informazioa, etorkizunean aurrak diskriminatzeko erabil daiteke, adibidez, lan edo hezkuntza arloan. Edukia linean partekatzen denean, zaila da kontrolatzea erabat ezabatzea. Gaur egun badaude, batez ere Europan, Europako nolabait gobernuak esan ezagun, beraien legeekin, nolabait babestu egiten gaituzte puntu bateraino, ez osotasunean, baina guk nahi izan ezkero eskatu dezakegu gure informazioa internetik kentzea, baina ehunean informazio guzti hori ezabatzea ezinezkoa da. Hemen gauzak garbi besamera ezinezkoa da. Eta gauzak partekatzen direnean hori kontuan izan behar da. Informazio hori partekatzea beharrezkoa da. Zentzua dauka hau partekatzea, eraginik izan dezake epe luzera, epe laburrean informazio hau partekatzea arriskurik dauka seme-alaben gain, gure seme-alaben gain, edo beste norbait seme-alaben gain, gauz horiek ere kontuan izan behar dira. Gauz bat partekatzen dugunean, lehen esan duen bezala, kontrola galdu egiten dugu osotasunean, ze beste pertsonak zer egiten duten, guk ezin dugu kontrolatu. Beraz, kontrolatu dezakegun gauza bakarra da, guk egiten duguna. Zure seme-alabai buruzko edukia online partekatzea erabiltzen baduzu, garrantzitsua da gomendio hauek kontuan hartzea. Eta hemen ere berriro esango dut. Zentzuzko gauzak dira, ez dira beste munduko gauzak, Orduan, gomendioen artean zer daukagu? Baimena eskatu, Gure seme-alaben argazkiak, bideoak partekatu aurretik, komeni da baimena eskatzea. Azkenean, beraien materiala da, ez gure materiala, gure irudiekin egin dezagun nahi duguna, baina besten norbait irudietan agertzen denean, beraien baimena eskatzea komeni da. Eta aurren kasuan, ere bai, naiz eta gure aurrak izan, komeni da, beraien baimena eskatzea, gero nun momentun batean gustuko ez baldin badute, kendu dezakete, baina bentsat ez azatela esan, zergatik iko duzu hau, beraien onarpena ematen baldin zute, beraiek ondo ikusten dutelako, baina guraso bezala ere, guk baloratu beharko dugu hori ondo dagoen edo ez.
gurasoak dira nolabait bere seme-alaben arduradunak hauek helduak izan arte, vale? Beraz, komenigarria da, vale? Ez derrigorrezkoa, baina komenigarria da baimena eskatzea, vale? Nolabait akordio batera iristea, argi dago 5 urteko pertsona batekin, vale, ume batekin, hau ezin da egin. Vale? Edo egin daiteke, baina ze puntura arte, vale? Ez da gauza berdina 5 urteko pertsona bat edo 15 urteko pertsona bat. Vale? Gauza horiek ere kontuan izan behar dira. Vale, mugatu informazio pertsonala, vale? Ez partekatu zure seme-alabak identifika ditzakeen informazio pertsonalik. Hala nola, izen osoa, jaioteguna edo kokapena. Horrelako informazioa beti ez da komeni inun partekatzea, vale? Ze azkenean, gero gaur egun ere ze gertatzen da. Jaiotze datak, izenak, helbideak, horrelako gozak beti pasaitz bezala erabiltzen dituzte jende askok. Vale? Eta sistema pasaitz bezala, beti sistemak gomendatzen dute hori ez erabiltzea. Baina gauz bada gomendatzea eta beste gauz bada derrigortzea. Sistemak ez daki zein den zure jaiotze data, sistemak ez daki nun bizizean, sistemak ez daki zein den zure gurasoren telefono zenbakia edo zure bikotearen izena, vale? Eta bakoitza izan behar du nolabait arduratsu gauza horiek erabiltzen direnean, bale? Eta horrelako informazioa interneten partekatzen direnean, nolabait, legedia betetzen ez duten pertsona horiei, nolabait, erreztasun gehiago ematen diote, bale? Beraien gauzak egiteko. Beraz, gauza horiek kontuan izan ere bai. Argazkiak igotzen direnean, bizizaren atea edo portalaren zenbakia horrelako gauzak ikusten baldin badira, beste batean bizitzaren herriaren gauzak ikusten baldin badira, jendea nolabait informazio hori lotzen hasten baldin bada, ez da oso zaila nolabait informazioa lortzea, bale? Zentzuzko gauzak dira. Bueno, hurrengo puntura pasako naiz, konfiguratu pribatutasuna, bale? Doitu zure sare sozialen pribatutasun konfigurazioa, zure argitalpenak nork ikus ditzazken mugatzeko. Bueno, gaur egun sare sozial gehienak badaukaten nolabait pribatutasun zati bat, eta da nolabait sare sozialen arabera, hori ere argi dago, danak ez dira berdinak, bale? Baina kasu batzuetan nolabait limitatu egin daiteke nork ikus dezakeen gure materiala, bale? Baina hori sistema horiek ez dira perfektuak eta hori ere argi eduki behar da. Beraz, normalean gertatzenean zer da? Sare sozialean, bakoitzak bere perfilean, bere lagunak onartzen ditu, da jendeak eskatzen du, beste pertsona bati bere laguna izatea. Eta bere beste pertsona horrek eskaera jasotzen du, eta onartzen baldin badu, eskaera egin duen pertsonak, bigarren pertsona horren materiala ikusteko gai izango da. Bestela, ez da posible izango. Vale? Edozein momentutan baimen hori ere kendu egin dezake, vale? Baina bitartean material baimena baldin badauka, material hori, partekatzen duzun material guzti hori ikusteko gai izango da, vale? Eta azkenean berriro ere puntu berdinera bueltatzen gara. Kontrola, ez daukazu, hau da, zuk baimena ematen duzu pertsonari, baina beste pertsona batekin baldin badago, eta zuk partekatzen duzun material hori erakusten baldin badio, naiz eta besteak baimenaz izan, ikusteko gai izango da, beste pertsonaren kontuaren bitartez. Orduan, gauza hauek argi eduki behar dira informazioa partekatzen denean, bai argazkiak, bideoak edo beste edozer gauza. Hausnartu partekatu aurretik, hau ere lehen, aipatu dut, pentsatu arretaz, argitaratu aurretik, argazki edo bideo bat partekatzeak izan ditzakeen ondorio ez. Kasu askotan ez dago argi zer gertatu daiteken, baina informatika munduan gomendiorik honen izan daiteke kasurik okerrenean jartzea. Posible da hori ez gertatzea edo probablena hori dela? Bai, baina gertatu daiteke, Eta, alarmista izan gabe, baina argi izan behar da, sistemak ez direla perfektuak, alde onak badauzkate, baina alde txarrak ere badauzkate. Eta
baloratu beharko dugu alde onak eta txarrak zeintzuk diren eta arrisku horiek onartzen ditugun edo ez. Vale? Beraz, partekatu aurretik ondo baloratu beharrezkoa den informazio hori partekatzea, vale? Arriskurik badaukan hori partekatzea, bai guretzako edo bai gure inguruko pertsonentzat, vale? Eta abar. Erakutsi zure seme-alabei online segurtasunei buruz, vale? Zure seme-alabak haziala erakutsi zure pribatutasuna linean babesten eta arriskuen jakitun izaten, vale? Hori, azten diren ala, erakutsi pribatutasun konfigurazioak nola egin behar diren, nolabait ahal den moduan nola babestu, vale? Ze babes horiek ere, lehen esan dizuet, ez dira eunekoak, vale? Ez dira sistema perfektuak, nolabait babesten gaituzte, baina ez gaituzte babesten denetik. Beraz, horretan ere erakutsi behar zaie, vale? Ze arrisku doden, ze aukera dauzkagu pribatutasun hori nolabait mantentzeko edo gure nortasun digital hori nolabait babesteko, vale? Eta guzti horretan ere erakutsi egin behar zaie seme-alabei, vale? Vale, ez zure seme-alabak, vale? Txikitatik erakutsi zure seme-alabei online pribatasunaren garrantziaz eta informazio pertsonala partekatzearen arrisku ez, vale? Lehen esan dudan gauza berdina beste hitz batzukin esan da argi eta garbi, vale? Partekatzeak arriskua dauka eta esan bartzaile hori ze arrisku dauden, ahal den moduan arrisku horiek saihestu ahal badira, vale? Eta nola babestu gure informazio gure nortasun digital hori, vale? Izan daitekeela pribatutasuneko konfigurazio hori eginda alde batetik, vale? Pribatutasun tresnak erabili sare sozial askok pribatutasun ezarpenak doitzeko eta zure edukia nork ikus dezakeen kontrolatzeko tresnak eskaintzen dituzte, vale? Hau lehenen ere aipatu dizuet. Baina hemen ere sare sozialaren arabera, danok ez dauzkate tresna berdinak eta aukera berdinak, adibidez, Facebook eta Instagram biak enpresa berdinoak dira, enpresa hori gaur egun Meta izena dauka, garai batean Facebook zeukan izena, gaur egun Meta izena dauka, eta sistemak oso antzekoak dira bien artean, ze azkenean enpresa berdina dago atzetik, vale? Baina, desberdintasun txiki batzuk badaude, ze azkenean sare sozial bakoitzak bere ezaugarriak dauzka, eta gero pribatutasuneko ezarpen horiek doitzeko, hor ere desberdintasunak egon daitezke, vale? Sare sozial ezberdinen artean. Partekatu horretik, pentsatu hau lehen ere esan dizuet, vale? Ea beharrezkoa den informazio hori partekatzea edo ez, jendea ondori batzutara iritsi daiteke gure informazioa ikusita, vale? Eta horrekin, gero etxeak lapurtu dezakete eta horrelako kasuak eman dira, vale? Ez dira eguneroko gauzak segurasko, baina noizean behin horrelako kasu asko ateratzen dira, vale? Ze gertatzen da. Batez ere famatuen artean, adibidez, futbolisten artean zer gertatu izan da. Batzuk baldin badakizu futbolista horrek egun konkretu batean, ordu konkretu batean partidu bat daukala, badakizu etxe hori, utzik egongo dela, segurasko edo gutxienez lasaiago nahi duzun ala egiteko, vale? Eta jende honek segurtasun sistemak badauzkate, baina hori jakiteaz gain, pertsona hauek, beraien etxe hauen sistemak aztertzen dituzte, jakiteko, ze segurtasun sistema dauden, segurtasun sistema horiek nola saiestu, eta bar, vale? Baina guk partekatzen dugun materialarekin informazio ematen baldin badiogu, beraien lan hori nolabait erreztu egiten dugu. Beraz, partekatzen dugun informazioarekin kontu zibili behar dugu. Sortu album pribatuak, zure seme-alaben bizitza dokumentatu nahi baduzu, sortu album pribatuak eta partekatu konfiantzazko pertsonekin bakarrik. Adibidez, Dropbox, edo Google Drive, edo OneDrive zerbitzuak erabilita, edo antzeko zehozer. Horren arazoa zein da, kontu horiek espazio limitatu badaukagu,
eta ezin dugu nahi dugun guztia igo, eta materialak geroz eta gehiago okupatzen du, kalitate gehiago daukalako, vale? Eta informazio guzti hori partekatzeko horrelako sistemen bitartez, azkenean ordaintzeko planetara pasatu beharko ginateke, espazio gehiago izateko batez ere, bestela hemen aipatzen dugun kontzeptu hori, album pribatu hori, karo, izan daiteke album pribatu bat, baina oso gauz gutxi gordetzeko, edo momentu batean zeo zer partekatzeko, eta gero kendu, eta punto, bale? Baina hemen berriro errepikatuko dut, zeo zer partekatzen dugunean, guk kontrola galtzen dugu, bale? Hori argi eduki. Naiz eta konfidantzazko pertsona bat izan, guk ezakigu konfidantzazko pertsona horrek zer egingo duen beste material horrekin, bale? Beste gomendu bat bezala, izan zaitez, joeren jakitun, bale? Informatuta egon sare sozialetako azken joren eta hoiekin lotutako arriskuen inguruan, bale? Azkenean, guraso bezala, gure seme-alabek erabil behar dituzten sare sozialei horien inguruan informatuta egon bar gara, guraso bezala berai ere gomendioak eman alizateko, bale? Hemen ere beti ez da gauza berdina 5 urteko ume bat edo 15 urteko ume bat, bale? Ez da gauza berdina, beraz, guraso bezala baloratu, bale? Baina guraso bezala informatuta egon barko ginatezke, gero, nolabait guk horren inguruan ere balorazio batekin alizateko, bestela gaizki daukagu guraso bezala. Bale, mugatu geolokalizazioaren erabilera, bale? Ez partekatu zure kokapena zehatza sare sozialetan. Horrek zure etxeari eta zure errutinei buruzko informazio eman baitezake, bale? Eta, gure errutina eta gure etxearen helbidea ematen baldin badugu, horrek suposatzen duen arriskua daukiko dugu, bale? Kaletik ez goaz jendari esaten nahizu, beitu, bide hau egin dut, hemen hasi naiz, hemen bukatu dut, eta nire etxea hemen dago. Bale? Hori kalean egiten ez baldin badugu horrez aurre jendarekin, zergatik interneten bitartez argazkiak eta bideoak argitaratzen direnean edo partekatzen direnean, kasu askotan argazkietan informazio hori dago nolabait jarri, eta argazki eta bideoetan kokapeneko informazioa egoten da kasu askotan, bale? Eta hori ere, jende askok agian ez daki, baina informazio hori hor dago, bale? Informazio horrekin gero zer egiten den? Hori ja beste gauza bat izango litzateke. Bueno, laburbilduz, errespetatu zure seme-alaben pribatutasuna alde batetik, bale? Zer pertsonak dira, bale? Eta zure seme-alabak adinekoak badira ere, errespetatu haien pribatutasuna, eskubidea eta ez partekatu informaziorik haien baimenik gabe, bale? Azkenean, berdin dira helduak diren edo ez, bale? Azkenean pertsonak dira eta tutorele gabe bezalak, nolabait eskubide batzuk badauzkagu, baina horrek ez du esan nahi guk tutore bezala nahi duguna egin dezakegunik. Beraz, hori ere argi eduki behar da. Jarraitu beharreko eredua izan zaitez. Erakutsi zure seme-alabei nola erabiliz, sare sozialak modu arduratsu eta errespetuzkoan. Azkenean, ez dauka zentzu handirik seme-alabari esatea, sukaldean afaltzen baldin bazaude telefonoa alde batera utzi eta gero zuk kontrakoa egin, bale? Ez dauka zentzurik. Azkenean gizaki bezala, animaliak bezala, kasu askotan, inguruan ikusten duguna errepikatuz ez hitzen gara, bale? Eta eredu horiek zuzenak baldin bari da, nolabait eziketa erraztu egingo digute beste zentzu batean, bale? Hor bakoitzak egin dezala nahi duena. Bukatzeko, elkarrizketa irekia izan, hitz egin zure seme-alabekin, linean partekatzen dutenari buruz, eta lagundu erabaki informatuak hartzen, gauzak hori. Batez ere, gaztetatik, nolabait, irakatsi bartzaie, zer partekatu, zer ez partekatu, norekin partekatu, segurtasun, doitasun horiek nolabait behar bezala jarri, eta gu guraso bezala ere informatu egin behar gara, gauza horiek gure seme-alabei nolabait behar den bezala adierazteko. Hor izan da dena gaurkoz, mila esker gaurkoan hemen egotegatik.
eta hurrengora arte. Agur!